udal barruan langile bezala euskara atal izendatuta egoteak bai eman dizkin niri langile eta emakume euskaldun bezala alduntze prozesurako beste bide batzuk bai, zabaldu dizkit. Eskarmentua da, nik ere 15 urte igaro ondoren hemen udaletxean hainbat departamentutan eta eraldaketa ikusi dut, hasieran komentatzen genuen, esan existitzen alduntze prozesu hau, ezinezkoa zelako, momentu horretan erdalduna asko zegoen eta batez ere zuzen erabakitzeko mailetan, pizkanaka joan gara aurrera, ikusten nola hainbat departamentutan eraldaketa izan dute, eta hori eskertu beharko genioke alde batetik euskarak ematen digun aukera, eta gero euskara talak eman digun aukera ere bai. Ahuldundua sentitu nahi, ez nintzen gai sentitzen hasiera batean erabat euskaraz egiteko, euskarari eskertu behar dio dela, euskara zerbitzuari, eman digun tresnengatik, baina batez ere lantaldeari eta nire nagusiekin izan dudan harremanarengatik, ez? Beraiek sortu dute arnaz gune bat edo arnaz eremu bat, non eroso sentitu nahi zen euskara egiten. Alduntze politika honek oihartzun positibo eduki dabiela, ni udaletxera sartu nintzen, eneban PB giro hau espero, sentimentu bat, hori euskaldun giro natural baten genguzela, geixenon giro orokorra hau da, eta eurek, ez dakizenak, enbida balegine. Eta alduntze prozesu horrek ekarri digu nola barruko kolektibo honetan udalak gero eta gehiago euskararen erabilera eta euskararen euskaraz izapide guztiak aurrera eramateko. Alde batetik badaude departamentu batzuk euskararen izendapen horrekin normaltasun osoz euskara jotzen dugula eta lan egiten dugula euskaraz, eta hori dela eta ni eroso sentitzen naiz. Eraldaketa prozesu sakon bat bizitzen da bela, azkenin, bai euskara atala gaitxik, eitxosu esan hori kudeaketa planak edo plan estrategikutan sartu euskari, ez? Azkenin horrek bai sortu da bela egitura formal bat, eta bakoitzen baliabide gehiago daukegu zela, tresna gehiago benetan euskaraz eitzeko gure jardunet. Ni adibidez ez bakarrik udal langileon artean, lehenengo hasierako harrera beti euskaraz egin izan dut, baina baita enpresa esleipenduneko arduradunekin. Eta ikusten duzu, hasierako harrera hori euskaraz egiten duzunean, nahiz eta bera erdalduna izan, ahalegin bat egiten dula zurekin euskaraz elkarrizketa bat mantentzeko. Orduan, baita ere gure konpromisua eragina daka. Lehenengo komunikazio bide hori euskaraz izatea, nahiz eta gero erderara salto egin, edo beste hizkuntza bat erabili behar, baina adibidez emakumeen etxean edo berdintasun sailean telefono hartu eta lehenengo hitza euskaraz egitean neuk eta kontzientzia hori hartzea niretzat garrantzitsua da.